Bueno, bestalde, badakizue, aste honetan eratu da Jaurlaritza berria, eta aukera izan dugu, legegintzaldiari begira, lehen posizioak eta lehen aukerak ere ikusi alizateko. Eta esaldi batean labur bildu beharko bagenuke, ikusi duguna, esango genuke, txanpon beraren bi aldeak edo ikusi ditugula, ez? Batetik ikusi dugu nola Pradales lehendakari berriak adierazi duen baduela borondatea Euskal Herriaren bildurekin hitz egiteko eta elkarlanerako espazioak irekitzeko, eta guk positibotzat jotzen dugu bai lehendakariak eta bai EAJak nolabait asumitzea, ezta? Eskuartean ditugun erronkek eskatzen dutela kooperazioa eta elkarlana. Osasunaren aldeko itun bat ere proposatu dute, ikusiko dugu horrek ze emango duen, baina egia da Euskal Herria Bilduk askotan eta denbora luze da makila esaten Osakidetzarekin eta osasun sistemarekin dugun arazo handi horrek Osakidetza berriro zutik jartzeak eskatzen duela denon konpromisoa, beraz izan daiteke itun horren bueltako hori positiboa baldin eta aukera baldin badago diagnostiko zintzo eta zorrotz bat egiteko dugun arazoaren inguruan eta baldin eta aukera baldin badago martxan jarri berdiren neurri horiek danak adosteko, ez? Baina hori positibotzat ikusten dugun bezala, ikusten dugu baita ere nola mantentzen diren, nolabait naturalizatu egin diren praktiko politiko batzuk gure ustez politikagintzarako oso kaltegarriak direnak, ez? Eta maila batean erakusten dutela nola EAJ eta PSren arteko entente horrek badituen oraindik zailtasunak ziklo politiko berri honetan kokatzeko. Ikusten dugu kezkatuta nola badago saiakera bat parlamentarismoa eta botere legegilea nolabait bigarren lerro batera zokoratzeko, nahiza egun oposizioko lehen indarra enpatatua dagoen Euskal Herria Bildu legebiltzarreko lehen indarrarekin, eta hori ikusi dugu baita besteak beste batzordeen eraketa izan denean aste honetan eta presidentziak banatu direnean. Uste dugu nolabait hori badala politika egiteko modu zaharkitu bat, eta garaiek eskatzen duten kooperazio, kolaborazio, elkarrizketa eta konfiantzak eratzeko bidetik kontrako bidean kokatzen direla, ez? Eta bestetik ere seinalatu behar dira, oraindik ere nola mantentzen diren ate birakarien eta erabaki partidisten praktika politikoak. Azkena ezagutu dugun azkena, Josu Erkorekaren rekolokazio hori 48 ordutan Bizkaiko Foru Aldundian, ez? Esango nuke hori badala politika egiteko modu bat edo praktika politiko bat herritarrek errotik baztertzen dutela, eta esango genuke nolabait EAJ politika konbentzional horretan herritarrek sakonki baztertzen duten politika konbentzional horretan aritzea eta tematzeak ez diola onik egiten ez herri honi eta ez politika gintzari.